Vale, pantaila partekatzen ari naz. Danok ikusten duzue? Bai. Bai, vale. Bale, igual saioai hasiera emango dutago gainera, zelan grabatuta geldituko dan, gehiegi ez luzatzeko gaurko saioa, hasiera emango dutago, bai. Bueno, atzalde on guztioi, ni Malen Azuanaz, eta nire lankide taldarekin batera egingo dugu gaurko aurkezpen hau. Guk biok beste Iker lankidearekin batera Mugiment Ekintza Planeko idazkaritza teknikoa osatzen dugu. Eta, gure lantaldean izenean lehenengo eta behin, eskerrak ematean nahiko genizueke, gaurko bilerara etortzeko aukera, gaurko bilerara etorri zareten hoi. Ez dakit inor dauen aurreko ikasturtetan parte hartu izan dauena, baina, berria zareten hoi, ongi etorri proiektura. Gaurko bileran helburua, Eusfit Mugiment ekimena saltzia izango da, ikasturteko denboralizazioa eta eduki ditzakezuen zalantzak argitzea, bai. Hortaz, behin aurkezpena egindakoan, inork zalantzarik edo izango balu, tarte bat eukiko dugu, izan ditzakezuen zalantza horiek argitzeko. Bai, gure aldetik esateko daukaguna, aldik eta azkarren kontatzen saiatuko gara 20 minututan edo atal teorikoa edo asaltzen, eta gero amaieran esan dakoa. Utziko dugu tarte bat, izan ditzakezuen zalantzak argitzeko. Pantailan ikusten dituzuen puntu horiek jorratuko ditugu. Bai, eta, hasteko Eusfit Mugiment ekimenean sartu aurretik, gustatuko litzaidakela partekatzea zuekin, orain arte, Mugiment egitasmo bezala ezagutu duguna, Mugiment Ekintza Plana izatera pasako dela, jarduera fisikoaren eta kirolaren 2/2023 lege berriaren argitalpenarekin, lege honek Euskadiko bizitza aktibo eta osasungarrirako plan bat egin behar dela zehazten du, eta plan horri Mugiment Ekintza Plana deitu diogu. Ekintza plan hau konpromisoen bilatzaile batean oinarrituko da, eta bilatzaile honetan jarduera fisikoa sustatzera bideratuta egongo diren konpromisoak bilduko ditugu. Aipatzea plan honetan parte hartzea irekia dela, eta jarduera fisikoa sustatzerako neurriak hartu nahi dituen erakunde orok parte hartuko halko duela. Kontuan izan behar dugu, lege berri honek dagoeneko mugikortasuna, hezkuntza, gizarte arloak, ikastetxea bezalako eragileak eta hauen zer egin zehatzak zehazten dituela, baina horietaz gain, guk plan irekia izatea nahi dugu, eta gonbidatu nahi dugu jarduera fisikoaren sustapenean nabiltzaten eragile oro plan honetan parte hartzera. Esaterako zuen ikastetxeak ere, animatu nahi ditugu plan honen parte izatera, ez? Eta esaterako Eusfit ekimenean parte hartzen zabiltzaten hoi, gustatuko litzaigukela zuen ikastetxea ere konpromisoen bilatzaile honetan asaltzea, esan ez, Eusfit ekimenean parte hartzen zabiltzatela. Orain momentuan konpromisoen bilatzaile honetan kultura eta hizkuntza politika saileko konpromisoak daude ikusgai, datozen hilabeteetan, orain momentuan lanean ari gara beste erakunde batzuekin konpromisoak zehazteko eta bertara igotzeko, baina ikusten duzuen bezala, kultura eta hizkuntza politika sailak hartu dagoen konpromisoetako bat, Mugiment ekimena sustatu, koordinatzea eta kudeatzea da, eta ondorengo aurkezpenean ekimen horretan zentratuko gara. Zergatik jarri genuen ekimen hau martxan? Mundu mailan aditua dien Mark Tremblay eta John Rillick egun bizi garen egoeraren larritasunaz abixatzen gaituzte. Esaten dute, egungo ume eta nerabek inoiz izan duten sasoi fisiko gutxien izan duen belaunaldiak diela. Eta sasoi fisiko txar bat, osasun txar batekin erlazionatzen da, eta ez hori bakarrik. Baita errendimendu akademiko bajuarekin. Gure autonomia erkidegoan badirudi, hainbat titularrek, arazo berdina
izan dezakegula abixatzen gaituzte, baina errealitatea da ez daukagula informazio nahikorik, bai? Ez daukagula horren inguruko datu gehiegirik. 2021an, Global Matrix izeneko ikerketa baten parte dagoen, ikerketa honetan jarduera fisikoarekin zerikusia daukaten 11 adierazle aztertu ziren, eta emaitza izan zen, 11 adierazle horietatik 7 ezin izan zitzaiela graduazio bat esleitu. Eta arrazoia izan zen, daturik ez zegoelako gutxieneko graduazio bat esleitzeko. Beraz, honek agerian utzi zuen, gure erkidegoko egoera ez dugula ezagutzen gure haurretan erabeek ze sasoi fisiko daukaten, eta ondorioz, informazio nahikorik ez daukagula. Bai, arazo honi edo, ondorio honi erantzun bat eman nahian, erabaki izan, Eusfit Mugiment proiektua abiaraztea, eta honekin beti esaten dugu ez gabiltzala ezer berria asmatzen, ez? Ezkerreko irudian ikusten duzu, gure lankide batek 1987-88 ikasturtean pasa zituen sasoi fisikoaren probak. Sasoi fisikoko probak pasatzearena ez da berria, seguru nago zuek ere zuen heziketa fisikoko saioetan pasatzen dituzuela edo inoiz pasa izan dituzuela probak, baina sistema honekin nolabait nahi duguna da ziurtatzea edo bermatzea irakasle guztiok proba bateria berdina pasatzen gabiltzala eta nolabait datu guztiak bateratuta gelditzea. Esperientziak esan duzkuna da, pasa izan ditugunean sasoi fisikoko probak, normalean emaitza hauen jarraipena ez dela egiten, inkluso hori ematen sasoi fisikoko probak pasatzen diegelan, eta hor gelditzen die proba horreik. Orduan, nolabait nahi duguna da, sistema bateratu bat sortzea. Eta horretarako, guk jarraitzen dugun, edo gure eredua Esloveniako Eslofit da. Eslovenian lehenengo saiakerak 1982 urtean egin ziren, eta 5 urte gerora, 5 urtetara lortu zuten Esloveniako haur eta nerabe guztiek, bai lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako ikasle guztiak urtero sasoi fisikoko probak pasatzea. Horrekin lortzen da biena da, momentu oro ikasle bakoitzak ze egoera daukaten ezagutzea, ikasle bakoitzaren bilakaera zein den ikustia, eta inkluso belaunaldien arteko alderaketak egitea, ez? Esloveniak bai esan aldigu, gaur egungo umeek duela 20 urtekoa baino sasoi fisikoa okerragoa daukaten edo ez. Baina horretarako ezinbestekoa da datuak edukitzea. Eta hau da, sistema hau martxan jartzearen arrazoi nagusia. Gero aipatzea, Europa mailan ere feedback izeneko Europako proiektu batean parte hartzen ari garela Basque Country bezala. Eta honek azken finean ematen duzkuna da aukera beste herrialdeetan zer egiten den gertuagotik ezagutzeko, eta gaian adituak diren pertsonekin hartu emanak izateko. Gu oraindik, aurten 2025-26 ikasturtea Eusfit Mugiment ekimenaren 4. edizioa da. Oraindik urrun gaude Esloveniako datuetatik, ez gaude autonomia erkidego osoan ez gaude, gure helburua urtetik urtera proiektua hazten joatea da, baina ikusten duzu da pixka bat bilakaera, ez? Hazten goaz, baina egia da nahi baino polikiago hazten doala proiektua. Eta zertan datza Eusfit Mugiment egitasmoa? Eusfit Mugiment egitasmoa heziketa fisikoko irakaslearen eskutik, sasoi fisikoko probak pasatu, eta emaitzak aplikazio informatiko batera igotzean datza. Proposatzen dugun proba bateria da lehentasunezko Alpha Fitness bateria. Bateria hau pasatzearen arrazoia da, proba hauetako emaitzak
osasunarekin erlazio zuzena izatea demostratua izan dela, bai? Konkretuki, Jonathan Ruiz, Granadako Unibertsitateko irakasleak eta beren lantaldeak argitaratu zuten ikerketa baten erakutsi izan, nola proba hauek erlazio estua daukaten osasunarekin. Lehentasuneko Alpha Fitness bateria 6 probaz osatuta dau, eta 3 aldagai aztertzeko aukera ematen duzko, bai? Alde batetik gaitasun aerobikoa kursnabet probaren bitxartez neurtzen dana, gero gaitasun muskuloeskeletikoa, luzera jauzia bioinak elkarrekin eta eskuko presio indarraren bidez neurtzen dana, eta gero gorputz osaketa, pisu eta altueraren bitxartez gorputz masa indizea kalkulatzeko, eta gero bestalde gerri perimetroa. Orduan, hauek die proposatzen dien proba hauek, bai? Proba hauek pasatzeko, ekimen hau martxan jarri genuenean, proba hauek egin genuen lehenengo gauzetako bat izan zen, probak pasatzeko jarraibideak izeneko dokumento bat sortzea, bai? Dokumentu hau hemen jarraibideak izeneko Infoplus botoi horretan daukazue, eta nolabait nahi izan duguna da, irakasleen esku guztea, probak nola pasatu, guztiok ahalik eta modu berbetsuenean pasatzeko, bai. Eta horrez gain, erregistrorako proben emaitzak erregistratzeko taula hau sortu genuen, ulertzen dugulako zuentzako erosoagoa izan daitekeela, probak pasatzerako orduan, eskuz pasatzea probak, eta ondoren emaitza hauek aplikaziora igotzea. Probak pasatzeko materialari dagokionez, esan duten bezala 6 proba die, eta 6 proba horiek pasatzeko materiala beharko duzu, hain zuzen zinta metrikoa, pisu bat, tailemetro bat eta hand grip bat beharko duzu, eta hori materiala mugimen idazkaritza teknikoak utziko dugu zuen ikastetxeetan, orduan ikastetxearen aldetik konpromisoa dagoen artean probak pasatzeko, material hau zuen ikastetxeetan geldituko litzateke, gero momenturen batean erabakitzen baduzue proiektua ustea, material hau itzuli egin beharko duzue, bai. Ez dut aipatu, baina aipatzea gureko neuke sistema edo, ekimen honetan parte hartzea borondatezkoa dela, bai, eta irakasleak zaretela erabakitzen duzuenak probak zein kurtsotan edo zein taldetan pasa, bai. Badaude ikastetxe batzuk erabaki dutenak lehen hezkuntzako maila guztietan pasatzea, beste batzuk erabakitzen dute talde zehatz batzuetan pasatzea, hori borondatezkoa da, eta zuek irakasleok erabakitzen duzue probak ze kurtsotan pasatu, bai? Baina, berriak zareten ontzat, jarriko gara zuekin harremanetan, eta joango gara hitzordua lotzen, materiala zuen ikastetxeetara eramateko, bai? Pixka bat, hau da infografia bat, laburtzen dagoena pixka bat sistema osoa, bai, dagoeneko, lehenengo 2 puntuak beteta egongo liratekez, gaur informazio bilera honetan, 3. puntu honetan egongo ginateke, eta hemendik aurrera, beste puntu horiek geldituko ziren egitekotan. Horrez gain, sortu gauen baitxa gurasoentzako informazio horri bat, guk ulertzen dugu probak pasatzea, izan zuen edukietako gaitegi bat dala, baina gero proba horreitako emaitzak aplikazio informatikora igotzerako orduan, ulertzen dugu ikasleen baimena, edo familien baimena egon behar dela horregatik, nahiz eta ikastetxe bakoitza bere politika propioa duen, guk bai daukagula baimen eredu bat, orduan inork erabiltzea nahiko balu, eredua horretan dauka eskuragai txantilloi hau, bale? Aplikazio informatikoan zentratuz, dalda nire lankidea emango tarditza, eta berak azalduko dutzu zehaztasun handiagoarekin nola funtzionatzen dagoen aplikazioak.
Aupa, arratsaldeon guztioi. Bueno, Malenek azaldu bezala, guk uste dugu zuentzako errezena txantilloian edo taula horretan probak behin pasatuta datuak erregistratzea da, baina gero aplikazio informatikoora igo beharko dituzu, ez? Lehenengo, non dago aplikazioa? Bueno, aplikazioa gure webgunean, goian, eskumatara saltzen bazarete, bertan ekimenak aurkituko duzue, hor klikatuta, gure ekimen ezberdinak aurkituko dituzue, eta hor bat da Eusfit Mugiment. Eusfit Mugimenten klikatu ondoren, azpialdean aplikazioa daukazue. Bueno, aprobetxatzen dugu, horri honetan, badituzue aplikazioa, baina beste zenbait material edo bideo zuentzako erabilgarri izan daitezkeenak. Kasu honetan, aplikazioan zentratuko gara, eta aplikazioan klikatzen baduzue, urrengo sarbidea agertuko zaizua. Jakin, Eusfit Mugiment aplikazioan sartzeko sarbidea eman behar dizuegula, bai. Sarbide hori, uste dut batzuk ja familiarizatuta ongo zaretela, XLNet erabiltzailea, derrigorrezkoa da sarbidea aplikazioara sartzeko. Bai. Orduan, jakin aplikazioan sartzeko, guk altan eman behar dizuguela aplikazioan, eta prozesu hori behin bakarrik egiten dugu. Hau da, aurten bada zuen lehen urtea, eskatuko dizuegu zenbait datu, sarbidea lortuko duzue, eta hurrengo urtean, edo hemendik 2 urtetara, proiektuan jarraitzen baduzue, sarbidea prest izango zuen ikasturte hasieratik, bale? Ez da berriz eskatu behar. Bai, edozein zalantza edo arazo bat daukazue XLNetarekin, ez dakizulako zein den, edo ez dakizulako nola lortu, jarri gurekin harremanetan. Batzui lagundu dizuegu jadanik lortzen. Hemen, eskerraldean, esteka bat daukazue bideo tutoriala, hor saiatu ginen, eta saiatu gara grabatzen, aplikazioaren pausuz pausu guztia, bai. Sarbidetik, gero aplikazio barruan nola zuen talde bat sortu, taldera nola datuak igon, eta guzti horrekin. Bai. Orduan, behin zuek aplikazioaren barruan zaudetenean, aplikazioak automatikoki erregistroa prozesuan uzten du. Zer esan nahi dut honekin? Bueno, zuek azten zaretenean datuak igotzen, ez daukazu ezetan datu guztiak egun berdinean edo jarraian igo behar. Zuek joan zaitezke datuak igotzen eta aplikazioa berak gorde egiten ditu. Bai, baina daukazu aukera datuak igotzeko, moldatzeko, gehitzeko, bai, behin prozesuari eskerran daukazuen boti bati ematen badiozue dela amaitu erregistroa horrek egiten duena da, prozesua amaitu ez, eta era berean ume bakoitzaren txostena sortu. Bai, jakin behar duzue, prozesua amaitu ematen badiozue, ezin izango dituzuela datuak moldatu. Bai, ez izan beldurrik, baina basabitzate datuak moldatzen oraindik egon gabe, ez amaitu prozesua. Amaitu da ja behin datu guztia daudenean. Bai, orduan, aplikazioak egiten duena da, sortzen du ume bakoitzarentzako bere txostena. Txosten honek egiten duena da, ume horren datuak, erreferentziazko balioekin alderatu. Bai? Eta txosten hau automatikoki bidaltzen da ume horien tutorei. Bai. Bai. Berriak zarenten noi, hau agian pixkat arraro egingo zaizue, baina identifikatu dugun arazo bat da, txostenak bidaltzerakoan tutore guraso batzuei ez zaiela heltzen. Hori da, hezkuntzan ez dutelako helbide elektronikorik atxikituta. Orduan, badago aukera bat, behin prozesua amaituta, helbide elektroniko berri bat gehitzeko. Horrelako arazorik edo badukazue, jarri gurekin harremanetan eta lagunduko dizuegu. Bestalde, idazkaritza teknikoak ikasturtea amaitzen denean, bukaerako txosten bat osatzen dugu. Esteka honetan, iazko datuen bukaera txostena ikusi dezakezue. Eta bertan, ondorio nagusienak aipatzen ditugu.
aurreko ikasturteetan identifikatutako arazo batzuk aurkezten dizkizuegu. Adibidez, Malenek azaldutako pisua, altuera eta gerri perimetroa bi aldiz neurtu eta bi aldiz hartu behar da datua aplikazioan. Bai, ikusiko duzu dagoela pisua bat, pisua bi. Ez da pisu bat adibidez orain azaroan eta hurrengoa maiatzean. Ez, da bi aldiz pisatu behar da. Bale? Ez badituzue bi datuak sartzen, gero txostena jartzen du, proba hori ez dela pasatu. Bai, era berdinean, aurreko ikasturteetan identifikatu dugu, ume batek proba bat pasatzen ez bazuen, 0 agertzen zela, baina hori ez da reala, bai, orain agertzen dena da ez neurtua. Adibidez, gerri perimetroa ikasle batek ez badu proba hori egin, agertuko da txostenean ez neurtua. Bai, bestalde, badaukagu zeregin bat, OFE eta AFOS ikasgaiekin. Bai, Malenek hasieran azaldu duen mugimentekintza planaren baitan espero dugu hezkuntzarekin akordio sendo batutara heltzea eta bi ikasgai honetako taldeak ere aplikazioan ikusgai izatea. Momentuz, gorputz hezkuntzako taldeak soilik agertzen dira. Eta laugarren puntuarekin berdina. Berritzegunarekin biltzekoak gara akreditazioei buruz hitz egiteko. Orduan, berriren badaukagunean, zuekin harremanetan jarriko gara. Bestalde, aurreko ikasturteetan identifikatutako arazo batzuetatik hobekuntza batzuk ere proposatu ditugu aplikazioan. Eta hau da bat, behin prozesua amaitzen duzuenean irakasle bezala, alde batetik aplikazioak gurasoei bidalike die txostena, baina bestalde zuei orain talde osoaren txosten bat deskargatzeko aukera emango dizue. Bertan, zuen ikasleak sexuz banatuta proba guztietan, zenbat dauden balio normatiboetan zenbat hobetzea gomendatzen den eta zenbat hobetu behar duten azalduko zaizue. Hau dagoeneko ikusgai dago. Eta bestalde, aplikazioak estadistika orokorren atal bat dauka eta bertan bai zuen ikastetxeko datuak zein beste ikastetxe, udalerri, generoka, bai, alderatzeko aukera daukazue. Hau da, ez da bakarrik zuek datuak sartu, baizik eta nahi duguna da, datu horrekin lanketa bat egiteko aukera izatea irakasle bezala. Guk darogun eskarmentuan ikusi dugu bi alderdi daudela garrantzitsuak ez zaintzeko. Alde batetik ezgaitasuna dago, Malenek azaldu bezala proba hauek, proba bateria honek ez du edo ez dio ezgaitasunari keinu bat egiten, probak ez dute moldaketarik, bai, ordan hemen bi aukera ikusten ditugu. Alde batetik, ume baten probak sartzerakoan, badago arrazoi bat, jarri dezakezue, ume horrek probak ez egitaren arrazoia, eta bat desgaitasuna da. Bai, baina guk uste dugu, desgaitasuna daukan pertsona batek, agian ezin ditu proba guztiak egin, baina probaren bat pasatu dezake, eta berak probak pasatzea nahi ditu. Ez dakit, pisatzearena, bagian B atalean badauka desgaitasuna eskuko presio indarra, odana alakoa, bai. Ordan, kasu horretan, ikusiko duzue, ikasle horren amaieran oharrak ere idatzi ditzazkezuela. Ez ditu pasatu proba honek, adibidez, ez ditu pasatu proba honek, bateriak ez duelako aukera ematen. Bai, zuek ikusi, dago alde batetik arrazoia ez egiteko proba guztiak, baina beste aukera ere badukazue. Eta bigarrena da, gorputzaren irudiari loturiko arazoak. Gaur egun badakigu zea arazo dagoen, eta guk proposatzen duguna da, ikasleekin aurretik lantzea, ez? Batez be bigarren hezkuntzatik aurrera. Giro seguru bat sortu, lanketa bat egin, bai, baina zuen eskusten dugu. Hemen, guk proposatutako kronograma ikusi dezakezue. Gaur gutxi gorabehera bigarren pausuan egongo ginake, hirugarrenean baita, batzuk materiala jaso duzuela da, beste batzuk
datorren asteetan jasoko duzue, bai, jakin izen ematea irekita dagoela ikasturte osoan, ez da orain itxi den pausu bat, baina bai egongo ginak izen emanda, eta behin materiala jasota, probak pasatzera abiatuko ginen, datuak sartu eta emaitzak aztertu. Guretzat hemen epe garrantzitsuak hurrengo biak dira, alde batetik daukagu datuak igotzeko azken eguna, bai, horrek ez du esan nahi, egun honetara itxaron behar dugunik. Irakasle batzuk jadanik sartu dituzte datuak, bai. Baina, bueno, azken data izango zen ekainaren 19, eta, beti gustatzen zaigu ikasturte itxiera bat egitea, zuei entzutea baita izan dituzuen arazo edo oztopoak, eta horretarako ekainaren 4 ikasturte amaierako online bilera bat proposatzen dizuegu. Lasai egon, data heldu baino lehen abisatuko zaituztegu, baino gorde egun bi hauek. Eta azkenik, hau ere planarekin lotuta, gure nahia da, epe ertain baten, gurasoek jasoten duten txosten hori pediatren eskuetan ere izatea, bai, osasun karpetaren bitartez. Orduan, uste dugu, mugimendu-ekintza planak ere honetan lagundu alko dula edo ia laguntzen digun, bai. Orduan, saiatzen ari gara eta honen berri ere zerbait dakigunean zuekin partekatuko dugu. Eta besterik ez, nire aldetik hemen daukazu informazio guztia eta edozein zalantza izanez gero, helbide horretara idatzi eta lasai asko laguntzen saiatuko gara, ez? Eskerrik asko zuen arretagatik. Norbaitek zalantzaren bat edo galdera badauko, nahi dauenak altxatu dezala eskua edo bestela txatian utz dezala galdera, bai. Lasai egon ze aurkezpen hau bidaliko dutuegu astelenean, bai bideograbaketa, informazio osagarria eta aurkezpena bera astelenean bidaliko dizuegu guztioi, orduan ikuiko duzue sarrera aurkezpenean dauden esteka guztietara. Nik bai ematean nahi dutue, pixkate lasaitasun mezu bat, ze berria zareten ontzat igual, informazio asko elkarbanatu dugu, egon gara hitz egiten aplikazioaren inguruan eta asko agian ezarete oraindik ez da sartu, baina, lasaitasun mezu bat helarazi nahi dutue, aplikazioa intuitiboa da, erresa da. Nik bai gomendatzen dutuetela tutoriala ikustea aurretik, zen asko laguntzen dau gero sartzerako orduan, baina, ikusiko duzue nola ondo moldatuko zareten, eta oso intuitiboa dan. Eta norbaitek esan duguna, XLNet erabiltzailea ez dauela ezagutzen eta ez duela lortzen. Kontatu gurekin eta baldogun neurrian lagunduko dutuegu bai XLNet erabiltzailea lortzen, edo sortzen jatzuen edozein zalantzan aurrian argitzen. Ez dakit norbaitek zerbait esatea gurako leukien? Likain mila esker denagatik. Eskerrik asko zuri, Roman. Zuri, Txaber, eskerrik asko. Batek altza dago eskua. Zeinek? Zuri guztanik. Zeip Domingo Agirre. Bai, guk Legazpiko Olamendi eskolakoak. Bai? Ez dakit entzuten xakun? Bai, ondo. Bai, bale. Guri bai guztoko xakun harremanetan jartia, ja LH-ko ikastetxe batekin, nun ja esperientzia bat euki dauen frogonek pasaiteko, batez be ikusteko zela egituratu dauen zai honeik. Bakarkain jauen edo ez, segure bilurra hundixentako bada, ikaslean arteko konparaketak, eta orduan, bai pentsau du, froga jakin batzuk bakarka pasau biharko gebela, baina, bai pentsain xako interesantia beste ikastetxen batekin harremanetan jartia, uran esperientziak
entzuteko eta aholkuak baldin badakoi, edo gomendion batzu baldin badakoi, ongi etorriak izango dira. Bai, guk aplikazioan badauko ikustia ze ikastetxe parte hartzen dabitzen, orduan, nahi baduzu Legazpi, ez dakit Legazpin bertan ikastetxerik dauen, baina begiratuko dugu eta bestela inguruko ikastetxeren baten kontaktua edo harremana bialdu geike, bai? Vale, bai. Ni esperientziatik ikusi dutena, hemen Debagoieneko hainbat ikastetxetan egon ginen, saio hauek ikusten hasieran zelan pasatzen ziren, eta bueno, bai egiten da, igual, kursnabet eta eskuko indarra ez, inkluso luzera jauzia, taldeka pasatzen dituzte, ze 20-30 ikasle aldi berian kudeatzia, saia izan leike, orduan bai askotan itzen dauena da, talde erdi zerbait, eta beste erdi irakaslearekin gelditzen die, sasoi fizikoko probak pasatzen. Horrek bai itzen diena taldietan, eta gero ja, gorputz osaketarekin zer ikusia daukaten probak, orduan bai inizen dela, igual gune intimoago bat, eta banaka pasatu probak, inkluso binaka pasatu probak. Vale. Baina, bueno, nire kontu bialtzia gertuko ikastetxeren bateko kontaktua. Vale, bai, eskertuko gen. Bai, ez zer. Zein zara barkatu? Janire, Legazpiko Olamendi Eskola Publikoko ikasketa burua. Vale. Ikerrekin uste dute jarri nintzen harreman eta Iker o Xabi o... Jastakit. Bai, Iker Etxeberria izango zen, gure lankidea, bai. Bai. Vale. Ados, gure kontu. Vale, eskerrik asko. Ezer. Beste zalantzarik? Eskua, ez, hau da lengua, ez? Domingo Agirre. Eitxak. Bota lasai, Zalantzak argitzeko gauz. Eta bestela, ez badago zalantzarik, animo probak pasatuta emaitzak aplikaziora igotzarekin, eta ekainean ikusiko gara berriz, hurrengo bileran. Eskerrik asko. Agur.